Eta orain, Marta Elbira, Marta zuk, egunean behinez, baina astean behintzat oso gonbidatu interesgarri bat ekartzen diguzu, eta gaurkoak ere asko dauka esateko, eta Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon, Xabi, bai, Maialen ere bai. Euskararekin, ikastolekin lotutako historio zoragarri bat kontatuko dugu gaur, beraz, adi, gozatzeko pre, Xabi. Bai, noski. Venga, aurrera orduan. Gure gaurko gonbidatua ikastolen elkarteko lehendakaria da, Koldo Tellatu. Tellitu, barkatu, Koldo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Esan dugu ikastolen elkarteko lehendakaria galdera da. Noiztik, Koldo? Bueno, ja bada denbora, ez da, 2006-tik, bai. Ta nola sortu zen aukera? Bueno, kargo elektibo bat da, beraz, bueno, nik hasieran nire ikastolako ordezkaria nintzen, betiko ikastola Leioakoa, gero Bizkaikoa, eta gero hautaketaren bitartez, Euskal Herriko lehendakaria hautatu zidaten, eta, bueno, hortik 2006-tik ona, barriro hautatua izan naiz, beraz. Eta nola aldatu da elkartea urte hauetan? Bueno, berezikinik esango nuke lehen, garrantzi gehiago emoten genion lurraldeetako egiturei, eta 2009an egin genuen prozeso sakon bat batuagoa egoteko, ez da? Lehen genuen dispersio handi bat, eta nik uste dute elkarte bezala hori izan dela aldaketa nagusia. Denok batera beti hobeto, gehienetan, ez da? Bai, eta gauza asko egiteko, askoz ere eraginkorragoa izan da, eta nik uste dut Euskal Herriko ideia hori ere, gaur egun daukagun erakundearekin askoz ere indartsuago da. Lotura gehiago daukagu lurralde guztietako ikastolekin, eta nik uste dut oso aldaketa sakona izan zela. Gero, hezkuntzan ere, egon dira salto kualitatibo batzu, goraipatuko nuke Euskal Kurrikulunarekin egin duguna ikasgeletara eramatearena, gure ikasmaterialgintzaren bitartez, eta hauek izango dira aldaketak nagusiak azken urteetan, ezta? Ikastolen elkarteko lehendakaria zara, baina ikastola ikaslea izandakoa. Bai, Olabide ikastolako ikaslea izan nintzen, Gasteizen, 1978an apuntatu zidaten nire gurasoek, frankismoaren betean, eta historia kuriosoa, ama askotan ere esaten dit, bera niri apuntaratzera joan zenean, bere itxuragatik, hile gorria, orestaz betea, abizan galarziarra, susmo txarra hartu ziotela, eta amak esan arte nire aita tximisten egiten zuela lan, galdera bereziak, pentsatzen zuten agian polizi infiltratu bat, ote zala. Bai, frankismoren garaiko kontuak, bai. Eta garai horretan zenbat ikasle gelan? Oso itxi, 20 ez ginen heltzen, eta egia dana da, 1970an Bilar Palazi legearen ondorioz, zabaldu zan agian gure ikasketak ez zirela ezertarako balio, eta ni goratzen nire gelan gela erdia alde egin zuen. Orduan, egon zen, oso garai gogorrak ziren, ez da? Nik uste garai hartako ikasle guztiok gogoratzen dugula inspektorearen bizita, ikurriñak ekentzun behar genuela, Frankoren irudia ipini, eta batzuk ere, inspektorearekin izan genituen. Beldurra, eta inoiz ikurriñaren bat jan ere. Oso historia, bai. Ni behintzat bai. Bai, historia, bai. Eta familia euskalduna daukazu? Ez, nire amama bazekien euskera, baina gerra ostean, bera Barakaldokoa zan, eta beldurraren poderioz, garai hartan errepresioa eta horren ondorioz, euskera hitz egiten itxi zuen, eta gero, nire gurasoek aita Barakaldokoa da, nire bezala, eta ama Sestaokoa. Orduan ez dira, gero denborarekin ikasi zuten, hau da, nire gurasoak ez ekiten euskeraz, baina oso garbi zuten, bere seme-alabek ikasiko zutela, eta horregatik Gasteizen ikastola batera eraman zidaten garai komplikatu haietan. Ikastola bakarra zen, garai horretan? Gasteizen bigarrena egon arte, nire zuta 10-15 urte pasa zirela. Aipatu duzu Gasteiz eta Barakaldo. Bai. Bilekula, etiketa daukatena esan dezakegu? Bai, etiketa handia. Nik uste dute Barakaldoko jendea guztiok, badakizu, adibide
Herri erdaldunen adibidea ipini badenean beti aipatzen da Barakaldo, eta bai, ez zaigu gustatzen. Eta Gasteiz ere garai batean ere aipatzen zen asko, baina nik uste momentu honetan hit parei horretan Barakaldo dagoela, eta Barakaldo entzuten dugunean, bai, zerratzen gara. Ni gainera, nire abizena da Barakaldoko auzo bat, Tellitu. Aldatu dizutena, nik. Bai. Tellitu hori da. Eta askotan jendeari izaten duzunean Barakaldoko mendialdean dagoela, jende guztia garatzen, mendialdean. Bai, Barakaldon ere euskera dago, mendialdea dago, bai. Bai Gasteizen, bai Barakaldon, egoera hobetzen doa pixkanaka, agian ikastolei esker, nola ikusten dezu? Bai, nik uste dute herri honetan ikastolen lana euskararekin nabarmena izan dela, nik uste dut hori ezin dela ukatu, beste eragile askok gure atzetik ere etorri dira, eta, baina bai, nik uste dut ikastolaren eragina handia izan dela, esan dakoa, gero beste euskal kulturan eta ez dakinika, Bertozale elkartea, gero beste askok etorri dira, baina bai, eragina izugarria, eta garai hartan, iaia bakarrik geuten, ez da? Galderarik zailena, zein da ikastolen lana, edo lan nagusia galdetu dezakegu? Bai, ondo esan duzu, bereziki sintesi lana egitea, ez da? Hori erantzuteko. Nik ezako nuke, hemen gaudelarik, euskara eta euskal kultura gure lehentasunezko helburua da. Ardatz nagusia irudikatzen dugun euskal hezkuntza sistema horretan, ez da? Horrekin batera, lehen aipatu duan, euskal kurrikuluna dugula gure hezkuntza proiektuaren ardatz giza, eta elementu hori, urtetan garatzen ibili gara, eta orain... Moldatzeko gure egoerara. Hori da. Gero herritik sortua garela eta herriarentzat egiten dugula lan, nik uste hori ere ezin dugula ahaztu, gure gobernantza eredua demokratikoa dela, eragile guztiek parte hartzen dutela ikastolen kudeaketan, eraldatzaileak garela, ez dakit, Euskal Herri osoan lan egiten dugula, nik uste hori azpimarratu behar dugula, ez da, gure erakundearen organo nagusian, orekatuta dago ordezkaritza, iparralde eta hegoalderen artean, beraz, lan importantea. Lan importantea eta ez da erresa, bai. Eta euskararen normalizazioan atzerakada sumatu duzue? Bai, nik uste dute azken aldian hori nabarmena dela. Gure ustez, gure gizartean jende asko pentsatzen du hezkuntzan euskararen normalizazioa lortu dela, eta horrek ere erlajazio bat ekarri du, ezta? Eta nik uste dut horreri buelta bat emon behar digula. Guk oso kezkatuta gaude horrekin, azken aldian zenbait programa bultzatzen ari gara, gure ikasleen euskararen gaitasuna bultzatzeko, aipatzearren Pulumpa programa. Maila edo erabilera? Dena. Nik uste dute ondori horretara heldu garela. Maila eta erabilera lotuta dagoela. Orduan, erabilera eroso bat izateko maila bat behar da. Eta bai, bultzatzen ari gara esan dakoa, zenbait programen bitartez, Pulunka, emozioaren bitartez landutako programa bat, UESirekin ere eragiten programa lantzen ari gara, Euskaltzaindiarekin nerabeen erabilera ere bultzatzeko unidade bat, Bertozale elkartearekin akordio daukagu, bertso mundua gure ikaslei erakartzeko, ez dakinik euskaraz bizi programa historikoa, wikilariekin lanean, kezka horren ondorioz, azken aldian, bentsaten dugu, bide berriak aztertu eta asmatu behar ditugula, ze askotan, azte honetan ere, olako elkarrezketaten esan nuen, ez daukaguz, rezeta magikorik ez dago. Eta egin behar duguna da bilatu, eta aztertu, eta gero ere nik uste oso importantea dela euskara eta euskal kulturako eragilekin elkarlanean aritzea, erantzun horiek bilatzeko. Eta aipatu dudan programa gehienetan, eragile batekin edo bestekin elkarlanean gaude. Eta uste dugu, edo guztiok batera egoera honi buelta moten diogu, edo arazo potola daukagu. Eta argi dago denok egin dezakula zerbait. Hori da. Bakoitzak bere eremuan? Bai, hori da. Badaukagu argazki berezi bat. Elkarrekin ikusteko. Prest? Bai. Zen hemendik, txatuko gara. Eta Juanfe, gure errealizadoreak jarriko dugu hemen argazki berezi bat. Eta zu komentatu beharko diazu. Bai, horna honi. Gorbea? Gorbeako horretan, nire alboan dagoena da, nire aita da. Ze polizia. Ikastolaren txango batean, olako garai hartan mendizaletasun asko bultzatzen zen, eta
eta bai, hor nago aitarekin, orain dela 13 urte hil zen, eta bai, asko maite dute argazki. Egia zen da, bera, esan oso gorbea, zalea, bereziki gurutzearekin arazo ideologiko sakona zuen, baina, bueno, hor dago atarat argazkia eta oso polita da, bai, asko maite dute argazki hori, bai. Txapela eta guztiz. Txapela eta guzti, mendira ere, bai, noski. Koldo, telitu placer bat izan da zurekin egotea. San Patrizio eguna da gaur, eta nik badaki asko gustatzen zaizula. Bai, familia handia daukagu Bostonen, eta erdia dira euskaldunak eta erdia irlandarrak, eta horren ondorioz, Irlandar zaletasun hori, Boston Celtics barne, badaukagu familian bai. Berez ospatu beharko dugu, Xabi, Maialen? Bagoaz? Tira, Marta, ospatu, gero ospatu dezakegu bakoitzak bere txokotxoan, beraz, lasai oraindik eguna luzea. Eta Marta, Koldo, eskerrik asko benetan gurekin izatearren, eta datorren astean, Marta, beste historio bat. Primeran, ondo segi, eskerrik asko. Eta orain, zesta